talde duela 26 urte sortu zen, dendari desberdinek ikusi zuten behar batzuk zituztela eta ez zekiten nora jo edo norengana laguntza eskatu, eta orduan beraien artean hitz egiten hasi ziren eta horrela sortu zuten. Uste dugu herri honetan komertzioa garrantzia handia eduki dula aspalditik, eta 50ko hamarkadatik aurrera askoz gehiago herri. Nire ustez historikoki Errenterian komertzioak beti indarra handia izan du, jendeak konfiantza asko izan du beti herriko dendetan, eta egia esan Iratik aipatu bezala duela 80. hamarkadan edo oso augean zegoen, ez? Guretzat COVID-en eragina momentuz positiboa ikusten dugu komertzioan. Herrian jendia empatizatzen nahi da gehiago, ikusten nahi da komertziorik gabe herria bizitza pilo galtzen dula, eta oso kontentu gaude, guztien esperientzia ia da jendia etortzen dela eta esaten du, ni nahi dut beti hemen komertzio txikitan erosi eta ez dakiz eta ilusiokin. Gertutasuna da lehenengo abantaila, eta gero produktua eta ezagutzen dugula, jendia ezagutzen dugula ere, eta beste aldetik, sortzen dela bizitza jendia herri batean, ez bakarrik erdigunean, baizik eta auzotan, adibidez Beraunen, kriston bizitza dago, komertzio desiente dagolako, eta ostalaritza ere potentia delako. Nire ustez dendariok, Irrenko aldetik ere, beti gabiltza kursioak egiten, modernizatzen, eguneratzen. Orain ere COVID-arekin ikusi ditugu online salmenta horiek gehiago bultzatu behar ditugula, ez? Agian, ez dakit, pixka bat gehiago ireki gure saltzeko modua, ez? Eta orduan, eta beste bide batez, gertutasuna, Iratik esaten zuena, ez? Jendea ezagutzen dugula, pixka bat ematen diegula kariño hori, ez? Gure bezeroei.